Aldaketa nabarmenak utzi dizkigute azken hauteskundeek, bai estatu mailan eta bai Hego Euskal Herrian. Baina hauteskunde kanpainaren beroalditik haratago eta analisi kuantitatiboetatik haratago, arrazoi politikoak eta kuestionamendu politikoak bilatuko ditugu gaurko programan. Honetarako askoz gehiagorako, ongitorri gaurkoan. Ongi etorri, Gurinaixeren beste programa batera. Gaurkoan, azken astean egondako hauteskunden inguruan arituko gara. Zer esan handia eman dute hauteskunde hauek, beraz gu elementu bakoitza banan aztertzen saiatuko gara. Horretarako, hemen ditun direkin mailan, ezkerretik hasita, Peior Mazabal, Garazi Navarro, eta Imanol Cañamares. Ongi etorri eta guztiei. Esan dakoa, zer esan handia eman dutea, beraz nik botako dizkizuet titularrak eta zuek sartu analisi politikora zuzenean, bai. Hemen etxean bertan hasita, Hego Euskal Herrian, EAetik hasita, agian PNV-ren gehiengo, hamarkadetako gehiengoaren amaiera azpimarratu behar dago, eta EH Bilduren garaipen argia, ez? EH Bildu berak esaten zuen, bai bozka kopuruan eta bai zinegotzi kopuruan garaipena eman dela, edo gaindipen bat eman dela hor. Eta baita ere, plaza klabe batzuetan, Gasteizko alkatetza izan daitekena, beste hiriburuetan ere hobekuntzak izan dituzte, eta baita Gipuzkoako Foru Aldundiarena hor disputatzeko aukera behintzat badagoela, ez? Hori titular nagusia izango litzake, beraz hori komentatzea eskatuko dizueke. Ondoren Nafarroa ere, pixka bat ikutzea, hor bikoitza, EH Bilduk behintzat tratu bikoitza edo antzematen du, Iruñan, Asironek irabaztea, Asiron alkatetza, eta gobernuaren kasuan PSN-ren gobernua edo garaipena, baina horregon litzake inkognita, akordio hori egiteko aukera izango zen. Eta azkenik eskuinaren sarbidea edo, bai PP-ren formatuan bereziki, eta Voxen representazio txiki bat egona, nola balintzatu dezaken horrek akordio posibleak, bai? Guzti hau, pixkatera ordenatuan, baina komentatzen jutea. Bai, nik hor lehenengo titularari helduko diot uste delako Euskal Herriko komunistontzat zalantzagabe berri posgarria dela tradizionalki Euskal Burgesiaren alderdi nagusi izan den PNV-ek geroa bai ere PNV-ren zaku berdina sartuta. Klaro, ia 1.000 boto galdu izana aurreko udal hauteskundetatik ona, eta zentzorretan nolabait PNV izan duen hegemonia eta babes sozial hori arrakalatzen ikuste, uste dut berri posgarria dela, ezta. Hainbat kausa aipatu ditzakegu nik uste EAJ-aren erorketaren hasiera hau agian esplikatzen hasteko, alde batetik instituzioen kudeaketak sortzen duen desgaste hori, horri gaituta gainera krisian ematen diren joera strukturalak eta nola dagoen adiez osasun sistema edo pandemiaren gestioa bera edo inflazioa eta nola perzibitzen duen jendeak bere eguneroko bizitza, uste dut EAJ kontsieratu dela horren errudun neurri batean eta hori nabaritzen dela. Bestaldera aipatu genuke nahiko kanpaina traketxa egin duela EAJ, ez da batzutan bazirudien Ortuzar poteoan zebilela mitinetan baino gehiago, eta oso defentsibara jokatu duela bera lehen alderdi izan da ere, baziduria oposizioko alderdi bat zera, eta horrelako kompleju bat transmititu duela agian. Eta honi gehituko nioke EAJ badaukala, ni uste oinarri mailan, kuadro politiko falta bat eta renovaziorako zailtasun bat, eta hori ikusten dela nola, adibidez, aipatu duzu hasieran ere nola Bilduk irabazi dituen hauteskundeak, Bilduk irabazi ditu dela hauteskundeak. Baina kontutan hartzen baitu Foru hauteskundeak eta Nafarroko Parlamentuko hauteskundeak hor jarraitzen du PNV-ek lehenengo indar izaten. Horrek nik honek izan nahi duena da, nolabait oinarrian badauzka, zenbat eta gorago lortzen duela PNV-ek ere estabilitate bat izatea, baina oinarrian askotan jartzen dituzten alkategaiak eta oso mediokreak edo izaten direla, eta horrek ere pasa diola faktura bat. Eta azken nik uste dut hau epe luzeagorako tendentzia bat izan beharko litzatekeela, aztertu beharko genukela, ea gaur egungo Euskal Herriko klase ertainaren
kosmobiziora eta izaerara, EAJ-den ondoen egokitzen den alderdia, esango nukelako ezetz, alderdi kasposo bat ere badelako neurri batean, eta euskal klase ertain gazteago batek eta uste dute EH Bildun ikusiten duela, EH Bilduri ematen diola esan diagoa edo, sintesi modura gotako nuke hau. Bai, eta hortik esango nuke, ulertu behar direla, ez bakarrik hortik, baina handi batean bai ez Bilduren izan dituen emaitza onak, ez? Egia da, bai, erlatiboki edo ez dakit, osea, PNV-ren jaitsiera handiagoa izan da EH Bilduren igoera baino. Nola baita esatearren, boto igoera ez dela izan representazioaren igoeraren besteko, hau da, erlatiboa izan dela, baina hala ere, zalantzari gabe oso emaitza deigarriak eta onak lortu dituela EH Bilduk. Nire ustez, kanpaina oso potentea egin dute, eta nolabait lortu dute zentzu komunean agertzea instituzioen kudeatzaile posible bat bezala, eta ordena jarri dezakeen kudeatzaile posible bat bezala, ez? Eta lehenengoz gainera, Eusko Jaurlaritzara iristeko ere aukerak edo bidea argiago edo ikusi daitekeela orain. EH Bildurentzat nik uste dut hori esan daitekeela. Zalantzari gabe hori mailan golpe bat eman dutela, ez? Eta kanpaina horren igoera hori edo hazkunde hori zergatik izan den edo faktoreak hainbat izan daitezke, baina nik bai begiratuko nioke kanpainaren beraren nolakotasunari edo ezaugarriak, ez, ikusi direnak beraien kanpainatik bertatik hasita. Naiz eta beraien politikaren joera orokorrak diren, ez? Baina bai uste dudala agian moderazio baten bidez edo iritsi direla halako zabalpena izatera, eta zuk esan duzunari lotuta nik uste dut momentu honetan Euskal Herriko klase ertainaren eta batez ere, ez dakit 40 urtetik berakoa, edo klase ertain gazte baten zentzu komunarekin PNV bat baino hobeto lotzen dela EH Bildu, ez? Eta horregatik, nik uste dut hemen puntualizazio bat edo egiteko, igual esaten dutela, ez? Euskal Herria honek nahi du esan, gure emaitza honek nahi dute esan, Euskal Herria herria apurtzailea eta herria aurrerakoia dela, ez dut uste hori denik kontua ez da zentzu komuna dela aldatu dena, baizik eta haien programa politikoa ari direla moderatzen edo moldatzen nolabait, gero eta sektore zabalagoetara heldu ahal izateko, ez? Eta hor, kanpainan bertan ere mezuan zerk izan duen zentralitatea. Zentralitatea ez du izan programaren puntu, ez dute izan programaren puntu konkretu, baizik eta halako mezu zabal eta bai, egonda nolabait bestelako gobernu baten aldeko mezua, bestelako aldaketaren aldeko mezua, horrela en general, ez? Eta, klaro, horrekin lortzen duzu, orokorrean jendartean badagoen eta arrazoiz badagoen deskontentu oso zabaldu bat biltzea, oso sektore desberdinak biltzea, nik uste dut hori lortu duela aldaketaren eta bestelako agintari batzuen beharraren izenean edo. Eta hor baita ere, horrekin lotuta, kanpainan inflexio puntu potente bat eta esanguratsua bere horretan izan da odol delituak zituzten hautagaiak zerrendetatik kentzearena. Hor magistratu izan dako bat ere agertu zen gainera EH Bilduri babesa publikoki adierazten. Nik uste dut bere horretan esanguratsuak diren momentu batzuk izan direla haien kanpainan nolabait tendentzia, koalizioaren tendentzia edo argi uzten dutenak edo argitzen dutenak. Podemoseko kide hoiak ere atera dira bestera eta... Bai, ez, azkenean nik uste dut hobetu ditzakezula zure emaitzak jendearen iritzia, zure iritzira hurbilduz, eta nola hildan bat eginez, jendearen iritzia aldatzeko edo zure iritzia jendearen iritzira hurbilduz, eta uste dut Bildu bigarren bide honetatik ari dela. Zentzu horretan uste dut, ez dela, ez genuinoa, Sinn Feinek, RC-ek edo BNG-ak ere harturiko bide bat ere badela, horrelako indar progresista bezala saltzea eta bestelako zera batzuk, incluso hausi independentista eta barra alboratzea. Zentzu horretan uste dut, bagoela joera bat apur bat
pasa daiteken oharkabean edo nolait erlatiboki ikusten dirako emaitzak mapan, baina badela ere kudeaketak Bilduri ere faktura pasatzen diola. Nik aipatut EAJ, baina kudeatzeak implikatzen du erreprimitzea, kudeatzeak implikatzen du eolikoak jartzea ez dakizen menditan, eta kasu horretan adibidez Azpeitin irabazi du, baina 700 boto baino gehiago galduta, Hernanin irabazi du, baina 400 boto baino gehiago galduta, Ororetan ere 100 boto batzuk galdu ditu, naiz eta irabazi duen, eta horren zentzu horretan kudeaketak ere Bilduri faktura pasatzen dira, kasu horretan ere PNVren deskalabroa handiagoa izan denez, hor apurat disimulan pasa daitezke. Bai, ni pixka bat Nafarroara joz, bai Garazik aipatu bezala, hemen ere argia da ez, Bilduk goraka eduki duela, bai udalerrietan eta baita parlamentuan ere, zenbait udalerri klabeetan gehiengo absolutuak eta lortu ditu, baina bai plaza garrantzitsuenean edo ez dela gai izan Iruñan sorpas hori ez, beste desiratu duten sorpas hori emateko, eta bai esan dezakegula pixkat tablero orokorra zegonarekin alderatuta bastante antzeko geratu dela. Aldaketa, orain pixkat gainetik aipatuko ditut. Berrikuntza nagusi bezala Nafarroan zegoen eskuinaren batasun falta hori, eta bai UPN esan dezakegu bizirik atera dela, gero ikusi behar bilakaera duen, baina bizirik atera dela, batez ere PPek ez duelako esperotako arrakasta eduki, baina bai berrikuntza izan dela Voxen agerpena eta 14.000 boto Nafarroan asko da eta kontuan hartzeko elementua da. Baina nire ustez nabarmentzekoa izango litzateke, bai ikusten dugula, Bilduren igoera bat, adibidez Nafarroa parlamentuan bi eserleku igo ditu, baina geroa bairen kontura ez. Eta hor pixkan ikuste lotura dagoela, aipatu den diskurso aldaketa horrekin eta zentroranzko joera horrekin, nolabait hor boto trukaketa bat egon daitekela. Baina bai uste dut azpimarratzekoa dela, PSNek guzti honetan jokatzen duen papera, eta baita ere, ezker abertzaletik eta aldaketaren diskurso guzti horretatik eginen apustua ez. Eta nola PSNek bere garaian Sanzek aipatzen zuen kesitoaren teoria, gaztatxoaren teoria, hau da Nafarroan gobernatzeko PSN behartzela eta hori, baina nola orain apustu egin den PSN barrene hartuko duen gobernu progresista bat defendatzeko, eta nola pasatu den ez, giltzarria den PSN hori erregimena izatetik aldaketa edo gobernu progresista izatera, eta guztiak horretara subordinatu direnez, baina bitartean mugimendu sozialista edo ezkerrera jokokatzen direnak erreakzionak dira. Orduan bai, kasu honetan jarraitzen duela PSNek bai Nafarroan eta bai Iruñeko alkatetzan zen beste kasu askotan gobernarantzarako giltza hori edukitzen eta ikusi beharko da gero sartuko gara, baina Espainiar estatuko hauteskundeak aurreratu izanaren kontu honekin horrek hankaz gora jarriko du, dirudi hipotesioek diote Nafarroan mantenduko dela Txibite eta Iruñean Kristina Ibarrolak gobernatuko duela, baina Espainiakoak hankaz gora jarlezake hori guztia. Bai, esan duzunarekin PSN-eren kontuarekin eta Hego Euskal Herrian ikusten da PSek bai orokorrean bere feudoak eta bere feudo nagusiak edo bai mantendu dituela, baina nolabait badagoela orain arteko PNV-PSeren bloke hori zalantzan dagoela eta PPren babesa behar dutela hainbat leku klabetan edo momentu honetan horra aipatzekoak Gipuzkoa, Gasteiz, Durango ere bai, hori alde batetik. Eta gero horrekin, beste puntu bat uste dute aipatzekoa eta gero igual gehiago sartuko gara, Voxen igoeraren kontua bai iruditzen zaite azpimarratzeko beste elementu bat, naiz eta ez den ikaragarria oraindik gutxinaka gora doala, Araban lehenengo eserleku bat oker espanabil, Nafarroan 2, Hego Euskal Herri osoko boskak kontuan izan da, ia 29.000 boska izan ditu Voxek, asko dira, eta hori, ez da gitu. Voxen kontuarekin ez, baina uste dute nolait kuadroa osatu gara dugu parte hartzearen datuei ere
behiratu behar diegula, lehenengo Euskal Herrian zentratuko naiz, gero uste dute estatuan distorsionatuta agertzen direla datu hauek eta ez daukat hori aztertzeko beste kapazitatea igual, baina bai ikusten dena da Hego Euskal Herrian abstentzioaren gogoranzko joera horrek jarraitzen duela eta Nafarroan 4,6 inguru igo dela eta EAen 5 inguru eta Gipuzkoa izan dela estatu mailan abstentzio handiena edo handienetako izan duen lurraldetako bat. Honekin esan nahi duana da, abstentzioa per se ez dela abstentzio erabat politizatu bat, baina ez dela apolitikoa ere, ez esan nahi dut honekin. Jendeak gero eta esperantza gutxiago daukala, batez ere proletargoak instituzioetatik ateratzen den horretan, da ez duela nabaritzen batek edo besteak irabazi bere bizitza sustantzialki aldatuko denik, eta horren erabakitzen du boskatzera ez joatea. Izan daiteke zigor boto modura, edo izan daiteke direktamente beste zerbait egitea hobesten duelako, boskatu horretik sentitzen duelako ez daukala balio horik egiten duen horrek. Eta uste hori badela joera bat Europa osoan indartzen ari dena, eta nolait proletarizazio tesiarekin ere bat datorrena, instituzioetatik soluziorik ez dela jartzen proletargoaren problemarentzat, eta zentzu horretan abstenitzeko joera duenik. Esan dako, honekin ez dut esan nahi per se hor sujetu iraultzaile bat dagoenik, baina bai badagoela horrelako desatxikimendu bat instituzio eta parlamentarismo burgesarekiko bestelako politika-gintza bat egiteko aukerak jar ditzakena, eta ni ustez begibiztatik ezin duguna galdu. Gero uste dut abstentzioaren Espainiako kasuan datuak ez dira argiak eskuina oso mobilizatua iritsi delako hauteskundetara eta zentzu horretan apur bat mantendu egin da edo zertxo bat jaitsi da, baina irregularra da gainera. Estatuaren mailara pasako gara, ondo dutzen zaizue, hemen ere aldaketa haizeak gogor jo dute, kanpaina gogor bat ikusi da, hauteskunde baino lehen, PSOE kasi neurri bat proposatzen zuen akto bakoitzeko, interraila gaztentzat, zaharrentzat zinea, hau bestea, eta PP aldiz kanpaina efektiboago izan den kanpaina bat egin du apokalipsia torrenaren diskurso horrekin, ez? Hor ikusten digu alde batetik, PPek ez duela inoiz hormeste alkatetza atera bere historian, eta PSOE 3 komunitatearekin besterik ez da geratu, ez? Valencia, Aragoi, Extremadura, Baleares eta Rioja, baita Andaluziako hiri batzuk, La Mancha oso kolokan geratu da, baina La Manchako hautagaia PSOEkoa izan da, PSOErekin lotura gutxien egin duen bere kanpainan. Tendentzia bat argi ikusten da diskursoari eta lehentasunari dagokionez, ez? Gainera, aipatzeko ere, zentroa eta muturraren arteko desoreka. Zentroa jan nahi zuen alderdia, Ciudadanos, erdi ez, praktikamente desagertua dagoela, eta bere disoluzioa esatea falta zaio, eta aldiz ekstremoa, Vox izan daitekena, eskuin muturra izan daitekena, edo indartua atera dela, ez? Baita peperen baitan ikusi egiten diskursoan. Orduan, honen radiografia bat, olar titular hauena, zekin nola ikusten zuen edo? Bai, nik uste labur bilduz esan genezakela, koalizio gobernuaren porrot absoluto izan dela, eta hori kokatu behar dela, kudeaketaren testuinguruan, pandemiaren kudeaketa, gerraren kudeaketa, eta aipatu dituzun, neurri sozialdemokrata guzti horien porrota, ez dutelako lortu. Zentzu horretan, bai, esango nukena da, nabarmena dela Podemosen inguruko proiektuaren porrota absolutua, baina bai, PSOEren kasuan, kuantitatiboki bozkai dagokionez, enkaldu baldin badu ere, Sanchezen kalkula izan daitekeela, agian ez dela inbesterainoko galera, konparatuta erkidegoen kontrolean eta izan duen galerarekin. Gero sartuko gara horretan hauteskunde aurreratuen kontuarekin. Eta, nabarmendu duzuzuk ere Martin, baina hemen faktore nagusi izan da, eskuineko populismoaren eta PP eta Voxen mugimendu guzti honen gorakada izan dela, ez? Pixkat hau, aipaturiko fenomeno horiek politikoki modu inteligentenean kapitalizatu dituenak, diskurso antisanchista horrekin, ez? Apokalipsia, komunismoa ala askatasuna, eta pixkat Ayusoren diskurso guzti horrekin, aznarismoa pixkat berriro ere mai gainean jarriz, eta nabarmen arrasatu dute, ez? Eta ikusi beharko da, baina badirudi Voxekin batera paktatuta indartsu sartuko irela. Ze gertatu da honen aurrean, ikusiko dugu ze arrakastarekin, baina Sanchezek egin duen maniobra, ez, hauteskundeak deitzearena, eta batean hauteskunde kanpaina batetik bestera pasako gara segituan, eta horrekin ibiliko dira matraka ematen
urrengo asteetan. Eta hemen bai aipatzekoa ez, lehenengo gauza uste dut saldu duela Sánchezek hauteskundeak deitzearena, herriari hitza ematea bezalako prozesu bat izango balitz bezala, eta uste dut lehenengo gauza hori erremarkatu behar dela, falazia hutsa dela, bere maniobra elektoral argi bada, bera kalkulu bat egin du. Oraintxe dauzkagun bozkekin, lehen egiten baitu hauteskundeak eta maniobra batzuk eginda, baliteke gobernu salbatzea, hori da bere kalkulua. Baina elementu gehiago ere badaude ez, lehenengo izango litzateke, aipatu dugun olatu hori, eskuin muturra eta PPek ordezkatzen duten hori geratzea. Bigarrenik, egongo litzateke, PSOEren ezkerrera geratzen den Sumar, Podemos, konglomeratu guzti hori, oraindik ere kohesionatu gabe zegoen, eta orain batean 10 egunetan antolatu beharko dute eta ikusi behar. Eta horri lotuta Sánchez aurkeztuko litzatekeela eskuin mutur horren aurrean nolabaiteko alternatiba bakar gisa, eta hortik edango lukela ez, orduan erigituko litzateke bera fasisten aurrean alternatiba posible bakar bezala. Uste dut pixkat horiek direla maniobra guzti honen elementuak. Nik uste gobernua babestu duten alderdi denak ari direla antifasismoaren banderari hautsak kentzen, eta beste behin ere 4 urte beranduago duela 4 urteko kanpainaren antzeko zerbait ikusi dugula, nolabait eskerra mobilizatzeko erabilgarria den zerbait badelako otsoa datorrenaren kontua, ez? Osea, fasismoaren kontrako bozka mobilizatzen saiatuko da Sánchez, eta uste dut maniobrak hortik ere badukala asko, azkenean kointziduko duelako hauteskunde orokorren kanpainak, gobernu autonomikoen paktuekin eta bar, eta horre PPek Voxekin aliantzak egin beharko ditu, eta nik uste hori aprobetxatzen saiatuko direla bai PSOE, bai Podemos, eta baita Bildu, RC eta bar. Hala ere, uste dut auzitan jarri beharreko estrategia bat dela, bozka bidez, fasismoari aurre egin dakiokenaren ideia hori, ikusten ari garelako ez dela oraingo kontu bat, osea, justo gobernu hau ere oinarritzen duen ideiare hori bada, aurreko hauteskundeetan Voxen kontra eskatu zuten botoa, eta ikusten ari garena nola etengabe Voxek handitzen jarraitzen duen bere babes soziala, eta era berean PP ere gero eta populistago eta eskuinerago eskolatuago da, eta gainera ikusita apurat mapa elektorala, nik uste PP aterako duen beste ondoriotako bat ere badela, errentagarriagoa saiola, eskuinerantz joatea, zentroa disputatzen hori ikusi beharko da. Baina esan dudana da, azkenean, frente elektoral antifasistaren ideiak epertainera fasismoa bera indartu dezakeela, baldin eta fasismoari espasaio beste forma batean aurre egiten. Hau da, esan dudana da, azken finean, Voxek bere burua elikatu duela Pedro Sánchezen aurkakotasunean, eta nolabait gobernu erreformista honen impotentzian. Asko saldu digu hobekuntzatik, asko saldu digu progresismotik, baina jentearen bizitzak funtsean okerrera egiten jarraitu du, inflazioa, Ukrainiako gerra, pandemia, eta Voxek hortik tiratzen du. Eta ez dator bat gobernuaren propaganda eta gobernuak egiten duena, eta hor elikatzen da ultraeskuina, eta zentzu horretan uste dut beste behin ere, naiz eta saiatu diren eskerrean bota mobilizatzen, ikusi beharko dela ez, tendentzia bat dela fasismoaren gorakada, eta horri ezin zaiola instituzioatetik aurre egin. Zentzu horretan fasismoaren kontra herri mobilizazioa sakontzea dagokigu, fasismoari zentzu guztietan aurre egitea, eta eskubideen politikoen defentsa zentroan jartzea, eta baita ere fasismoaren aurrean hegemonia kultural berri bat ere ikitzen joatea, eta politika egiteko beste forma kontra jartzen fasismoari. Hemen badagoelako arrisku bat, eta da, Voxek bai hartzen du PP-tik botoak, baina hori ez da sozialkia da, eskuinaren barruan trasbasak ematea, bueno, baina ineren apirieko inkestaten arabera, Vox da gazteen artean, eta batez gizon gazteen artean alderdi boskatuena, eta nik uste dut hor bai, daula tendentzia arriskutsu bat, eta fasismoa nola errotu daiteken, tendentzia gazteen artean ematen den tendentzia berri reakzionarioekin, sare sozialekin, jarrera individualistekin, ikuspegi neoliberal ultra edatu horrekin, eta zentzu horretan uste dut horren aurrean, hauteskundeak ez horren aurrean behar dena dela bestelako hegemonia bat artikulatzea kale mailan, eta kontuz etor daitekenarekin, baina ziur hauteskundetatik ez dela konponbiderik etorriko. Gehitzeko zer? Nire ustez,
Igual bukatzeko edo seinalatzea politika instituzionalen mugak, ez? Gainera, udal hauteskundeetan bai agerian geratzen dela, ez? Pentsaera hori txikitik edo herrian hartzen diren erabakietatik hortik datozela aldaketa handiak, eta hori kritikatuko nuke, baina baita ere politika instituzionala orokorrean hartuta horrek dituen mugak, ez? Eta lehen esan duzunarekin, Peio, lehenago esan duzunarekin, ja jendea ere konturatzen dela, eta desatxikimendu hori politikarekiko dagoena jendea ere konturatzen delako errealki bere bizitzan eragina daukaten gauzak ez direla aldatzen urtea joan, urtean eta urtea etorri, hauteskunde batetik bestera, eta horrek badauka bere eragina abstentzioan, baina gero eta jende gehiago baita ere bozkatzera joaten dena, joan behar delako, ez? Ia lehenago domeketan mesara joaten ziren moduan, orain hauteskunde egunean bozkatzera, ez? Inungo, jada sinetxi gabe ezer aldatuko denek, benetan gero eta jende gehiago konstiente delako ezer aldatzea hortik oso, ez dela posible hortik, bide horretatik soilik ezer aldatzea, ez? De hecho, gobernuan dago partiduak 6 milioi bozka ditu eta 48 milioi pertsonako herrialde batean. Osea, klase ertainera mugatu dagoen zerbait dela bozka politikoarena. Bai, eta gainera gaur egun ematen ari den tendentzia nagusia baita ere da, ez dakit adibidez EH Bildu, ez? Alternatiba gisa agertuko da, nire ustez Eusko Jaurlaritzara iristen denen arte. Bere alternatiba izaera hori, igual, orain ez da eroriko, baina Eusko Jaurlaritzara iristen bada, eroriko da. Errealki bere politikaren mugak ere direlako kontsentsuaren eta instituzioen muga berberak, ez? Gertatu izan dena Podemosekin edo Sirizarekin gertatu zena baita ere. Orduan, esan nahi duana, eta hori gertatzen da, eskerrerantza eta eskubirantza ere bai, ez? Benetan jendearen bizitzan eragina daukaten gauzak, irabazten duenak irabazita ere, estatus gaindikoak direla eta politika instituzionalaz gaindikoak direla, ez? Ez dakit, eta orduan, egoera horretan gainera arrisku erreal bat da, etengabeko impotentzia batean dagoela langileria, bere bizitza etengabe okertzen, presioen igoerak, eta bar, eta hor, toki arriskutsu bat ere zabaltzen dela, joera erreakzionario fasistei begira, eta orduan dagokigula nolabait hori antolakuntza eraginkor baten pean batzea edo. Honarte ondoretzen da dizue, eskerrik asko hirurei hemen egoteagatik, eta hurrengo arte.